Da baserrizetatik edo aldeatzetatik eta be joten zintzen fabriketara eta biharren? Orduan gitxi. Gitxi. Ez edauten biharrik. Basoan iketze bosten da. Bai, ibilzara? Soloko lanetan. Hori, ikez ginen behibilzara, la? Ni bai. Da, espliko apur bat hori zelan ikin zan iketza eta ja... Iketza? Bai. Preparetan sandana. Iketza leku zeleibet. Bai. Bona marketazen zen amairu poizu. Bai. Holan. Bai. Amairu poizu. Eta zeizen, amairu, zeiterdi zen, Bai. palio zertu zen. Holan bestera. Bai. Ozen erdiko zentrala. Tezezen palu bet. Bai. Gana egure plego azpitik, eta gero tapau idigaz. Idigaz tapetan zan. Bai, gero lurre ganeti. Lurre zerrin inde, Tapau eta gero hane erditen palu zertu zen, paluatara, eta handik itibira Bai. zubota. Eta hane palu txikerrak, Bai. eta ere suartute zenarek. Bai. Eta gero egun bidiru tarretan zeuen, iketze egiten. Da zer hon behar zintzen, nan jagoten iketza... Bai, jagoten egon behar zen, bai. Gaut egun.